Euskaratik kontatzeko. Oso giro garratza zen egun haietakoa, eta hiru gauza etortzen zaizkit gogora. Bata, itxiera bera, eta handik elaxe izan zuen erantzuna. Zenba jendek erantzun zuen bere alaxe lagundu nahian eta elkartasun agertu nahian, eta agertu bakarrik ez, gauzak egin nahi zitun, lagundu nahi zegun, baina modu praktikoan, zerbaitekin, dirua emanez, lokalak utziz, no? Hola, hori dut gogoan. Gero hor izan zan beste kolpe bat ikaragarria jakitea gure lankideak atxilotuta eraman zituztenak, lankideak, zuzendaritzakoak, eta haiek nola tratatu zituzten jakin genunean, bagenekien inkomunikazio aldia infernu badala, hori Euskal Herrian denok genekien, baina gero ez dakit egiaztatzea, eta esana dut, baina niretzako Martxelo Otamendi ikustea nola atera zan zeatik, inkomunikaziotik eta egun haietatik, ikustea zuzenean eteben, teleberrian, niretzako irudiaiek etzaizki sekulastuko, eta hauztet Euskal Herrian sekulako kolpea izan zala. Euskal Herria kolpez kolpe digoa, ez zan azkena izan, baina niretzako gertutasunagatik oso kolpea ondila izan zan, eta hauztet oso gertu etzegoen jendeak ere ikusi zula zenbaterainokoa zan astakeria. Eta gero, beste kontu bat, aipatu nahi dudana da, Angela Acebes garai hartako barne ministroaren esanak, garai hartan PP zegoen gobernuan, eta beraz PP-ko barne ministroa zan, Acebes, eta arek egunkariaren itxiera zalata esan zuen, euskaldunon edo euskal herritarren, nahiago bat zuen, Euskal Herritarren askatasunaren alde egindako operazioa zala, eta ez hori bakarrik, baizik eta euskararen eta euskal kulturaren alde egindako operazio bat. Eta, norberaren hitzak azkenean, norberaren ispilu dira, ez? Eta, bueno, erretrato berik ezin zuen egin, ez? Operazioaren egia da. Hola, bere burua retratatu zula, zenbateraino zan zinikoa bera eta operazioa, eta baita, ispilu batean bezala, gezurra ezan ez ere, esan zigun zertzan, hua, ze gertatzen ari zan, azkenean, euskararen eta euskal kulturaren kontrako operazio bazan. Ose, ispilu bat izan zan, ose, ispiluan eskerra eskubian ikusten da, eta eskubia eskerrean, ez? Horre ere, beak horren aldeko esantzunean, esan nahi zuen, haren kontrako. Egunkariaren itxire garaiaz ari zaigu Irene Arrarats, Berri Egunkariko euskara arduraduna eta euskaltzain urgazlea. Euskarazko egunkari nazional bakarra itxi eta Biharamunean argitaratu zen haren ondorengoa. Egunero. Behin-behineko urgentzezko egunkaria. Eta lau hilabeteren ostean jaio zen Berria, 2003ko ekainaren 21ean. Zurrunbilo bat, langile hoien artean, egia esateko, amorrua eta holako, no esango nukenik, sentimendu itxuraz negatiboak, oso fama txarra dagate. Baina oso baliagarriak izan litezke erantzuteko bidegabekerian aurrean, edo hobeto esan da, bidegabekeriei erantzuteko oso ona izan liteke amorrua. Eta igual rebindikatu beharko genuke, eta amorruarek ekarri zuen sekulako erantzuna. Duela 20 urte sortu zen Berria, egoerak behartuta ia hutsetik. Izan ere, egunkariak bidea urratu eta zabaldu bazuen ere, haren itxierak baliabiderik gabe utzi zituen langileak. Horrek, beste gauza askorekin batera, hizkuntza aldetik ere atzera pauso ekarri zuen. Kalte egin baitzion urteetan landutako eta entrenatutako gihar linguistikoari. Irene Arrarats, ongi etorri, aldi hau kontatzeko podcastera.
Eskerrik asko lehenik eta behin gurekin izateagatik. Eskerrik asko zu, eh? Egunkaria itxi eta gero lehentasuna egunkari bat egitea zen. Alegia, existitzea zen importanteena. Baina nola jardun alik eta ondoena? Zer egin galdutako hori berreskuratzeko? Zertan zen egoera egunkariko euskera taldeko langileentzat? Jakina, bueno, egunkaria itxi zutenean, besteak bezala, langabezian geratu ginen, baina ez lanik gabe, eta esate baterako, ba, alizan genuen guztia egin genuen, egunero egunkarian, ba, alik eta modurik txukunenean, eta zera, idazteko, eta irakurlei, ba, alik eta lan txukunena, eta ez dakit, duinena, emateko, ez da, egia da, hasieran olako krisialdietan lehenengo ez dakit sufritzen duten arloak izaten dira ba hori kalidadeari bueno azkeneko errematea edo azkeneko ginga edo ematen diotenak, ez? Orduan hasieran, bueno, ba eguneron ba batzen naiz egunek aurreneko egunetan ba holaxe egon zirela testuak eta zuzendu gabe ta bar. Hortik aurreaia martxan jarri ginen, eta gero berrian hasi ginenean, ba, klaro, azkenean, lau hilabete eman genitun, ba, helburuak eta lehentasunak beste batzuk zirela. Ezuk esan dezun bezala, nahiko lan bagenun, ba, bueno, alako egoera bati buelta ematen eta nahiko lan. Eta orduan, ja, lortu genunean, berria kalean egotea, ba, nabaritu genun, ba, pixka bat, atzeraldi ja edo izan genuela, hizkuntzaldetik, eta horri buelta eman behar zitzaiola. Orduan, egia esateko ilusio falta gatiketzan izango, sekulako gogoa genun lehengo tokira bueltatzeko, ze egunkaria itxi zutenean, bukarazi zutenean, uste dut, bueno, bere onena ematen ari zala eguneroko Euskal Prentsak, egia esateko, ematen ari zala, orduan, bueno, uste dut horri buelta emateko segitun jarri ginela eta erredazioan eta euskera taldean eta leku guztietan, ba, ilusioa izan zala, nola esango nukenik, bultzatzaileik haundiena, berriz ere lehen genuen disiplina berreskuratzeko, eta disiplina esan nahi esaten detenean ez dut esan nahi denak berdin edo denak arau zorrotz batzuk beteta, baizik eta lanean jartzen ginenean kontuan hartuta ba edukia oso importantea dela, baina edukia nola ematen den ere funtsezkoa dela egunkari batean, eta holaxea seginan, eta bide batez, ba, bueno, ba, estilo libururi gabe genden. Orduan, ba, bueno, hori ere izan zen heldu beharreko lan bat. Gauzak zertan ziren, islatzen saiatu gara datu batzuen bitartez. 2003ko otsaiaren 20an itxi zuten Euskaldunon egunkaria. 300 guardia zibilek Andoaingo egoitza hartu zuten. 10 lagun atxilotu zituzten. 5 egunez, inkomunikatu eta torturatu. Hori gutxi balitz, iraultza digitala ere kasik garai bertsuan etorri zen. Ta honekin esan nahi dugu egunkariaren lehen edizio digitalak webguneak ezagutu genituela orduan. Kazetaritza narratiba berriak, dinamika berriak, lan prozesuetan aldaketak. Lehendikan ere bazetorren, aldaketa hori. Baina berriarekin, ba, normala dan bezala, garaiaren ala tokatzen zen, ba, gero eta gehiago jo dugu sareko produktuetara eta edukietara, webgunearen kanalak, gero etorri dira sare sozialak, eta bar, hor gure lana diversifikatu egin da. Garai batean oso erresa zen, nola esango nukenik, lan hildo bat jartzea egunkariko testuak txukun-txukun zuzenduta ateratzeko, baina lana eta euskarriak eta produktuak hainbeste diversifikatzen direnean, horrek esan nahi du, asko zere zailagoa dela
denari begiratu bat ematea, eta denekin itzeitea, edo denekin komentatzea, bos beida hau zergatik ez dugu onela egiten, edo bestela. Orduan alde horretatik, ba, bai, berriak, baina ez berriak, garaiak, zailtasun batzuk ekarri ditu gure da, lanari dagokionez, eta alaxe izan behar du, eta alaxe izango da, eta are, eta gehiago izango da horrela aurrerantzean. Beraz, bueno, inbehar duguna da malgu jokatu eta bueno, nerbioa ez galdu bintzat. Hankaz hartuko dugula badakigu, beti egin izan dugu. Egingo dugu, baina aurrerantzean ere, baina inbehar duguna da hori minimizatu, osea, alik eta gutxien sartu hanka eta batez ere hanka sartzen dugunean, urrengo gunean konturatu eta konpondu. Eta horrekin ni bintzat konformatzen naiz. Galderatxo bat daukagu, Idurre Eskizabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiak egingo dizu, Berriako erredakzioko kazetaria eta lankidea izan baitzen, garai hartan. Kaixo Irene, lehenik eta behin zorionak eta eskerrik asko urte hauetan denetan euskaldunoi eta feministoi eman diguzun guztiagatik. Eta orain, galdera, zenbateraino egiten dugu guk hizkuntza eta zenbateraino egiten gaitugu hizkuntzak? Besarkada bat. Besarkada bat, Idurre. Uste dut interakzioa da gola errealitatearen eta hizkuntzaren artean. Nolako mundua ba alako hizkera. Nolako hizkera, ba alako mundu ikuskera, feministok badakigu zertxobait hortaz uste dut, eta ez guk bakarri, baina guk jakin bakarrik ez, bizi ere, bizi dugu errealitate hori eta txikitatik ez da. Dena dela, gogora ekarri nahiko nuke filologo bat, Victor Klemperer, arek liburu bat idatzi zuen hirugarren Reicharen hizkera edo hizkuntza alemanez idatzi zuen bera judua san eta oso bizirik atera san bigarren mundu gerratik eta bar eta baina gorriak ikusita gero txiripa salbatu san eta eskutatuta eta zinean eta holaxe ibili izan bitartean burua entretenitzeko seguruna eta angustiari eta aurre egiteko ibili izan garai hartako nazismoaren garaiko hizkera aztertzen eta liburu bat idatzi zuen benetan zoragarria gomendatzen dut, eta besteak beste esaten du hizkuntzak gure ordez pentsatzen duela. Eta uste dut alaxe izaten dela askotan, eta hain zuzen komunikabidetan lortu behar duguna da hizkuntzaren inertziek goberna ez gaitzaten. Eta egin behar dugu nire ustez hizkuntzaren eta hizkeren erabilera kontziente bat, arduratsu bat, gogo eta eginda gero. Hori bai, uste dut, hizkera bakarrik aldatuta ez dela aldatzen mundua. Hori ere oso garbi eduki behar dugu. Estilo liburu aipatu dugu, Irene, aipatu dugu utxetik hasi behar izan zela, egunkaria iztean hasieratik ekin behar izan zenioten, estilo liburu berria sortzeari, eta bide batez planteamenduare aldatu zenuten. Nolakoa izan zen prozesu hori? Bai, hau jendeak igual ez du jakingo, baina egunkariaren ondasun guztiak itxierakin batera baituta geratu ziren edo embargatuta. Eta estilo liburu ere bai, osea edukia ere bai. Ordura arte Euskaldunon egunkariak estilo liburu aterasunean eta gero hiru zea argitaratu zitun, bersio edo, normalan egiten zuen lehenengoa hartu eta hua moldatu, berritu, eguneratu. Eta hola, ateazian, gero eta nire ustez hobiak eta osatuagoak eta bar. Berriak behar zuen bere estilo liburua. Bitartean erabaki erabili zezaken egunkariarena, baina beste egunkari bat zan, beste komunikabide bat eta behar zuen berea. Orduan, pentsatu genuen,
premia zeonez, utzetik hasteko ezin genun aurrekoaren bersio hobetu bat plazaratu, esan genuen, premia bertute bi ur dezagun, eta pentsatu dezagun zen olako estilo libura komeni zaigun gaur egun, hogeita bagarren mendean. Eta orduan, bi aldetatik aldatu genuen, Azal eta Mami. Azal aldetik formatua handiagoa, Lemonderen estilo liburua pixka bat izan genuen inspirazio iturri, eta handiagoa, bizualagoa, mapekin eta bar, eta gero Mamiari dagokionez ere, gramatika baztertu gabe, hori ere bada gure komunikazioaren parte bada, baina batez ere, heldu nahi izan genion arlo estilistikoari. Gramatikalki idaz daiteke ondo eta gaizki ere bai, desegoki, eta gu nahi genuen testu atseginak, onak, adierazgarriak, indar komunikatiboa izango zutenak, eta orduan, saiatu ginen, fraseologia eta estilistika eta olako gauzak lehen esten edo bintzat iruditzen zaigu hori dela estilo liburu baten komunikabide baten estilo liburuaren helburua. Gramatika eta arauak emateko euskaltzen dira ari da eta oso ondo, baina gure lana beste bada. Eta guri dagokigu estilo liburuaren inguruko datu hauek ematea. Berriaren estilo liburu digitalean kazetaritzako idazkuntzari buruzko informazioa dago. 10 atal ditu estilo liburuak: deontologia, informazioaren genero eta elementuak, idazkuntza, internet, ortotipografia, onomastika, munduko herrialdeak, Euskal Herriko herri izendegia, hiztegia eta bibliografia. Laster 11.a ere izango du, ikusentzunezkoena. Estilo liburuak hilean 20.000 orri ikustaldi ditu gutxi gora bera. Estilo liburua etengabe berritzen da bertsio digitalean, beraz. Paperetik webgunerako saltua 2013an iritsi zen. Bai, uste dut hori izan zen begibistako saltoa, baina, saltoka gabiltza eskeroztik, ze webgunean edo datu baseetan egiteak bentaja edo abantaila hori dakar. Etengabe berritzen dugu. Egunero atatzen zaizkigu gauza berriak, eta iruditzen balima zaigu maiztasun gutxieneko bat izango dutela, edo liteke nadela, mendikan 6 hilabetera berriro atatzea, sartu egiten dugu. Gaur burua utzi balima dugu, ez dakit nola esan behar dugula asmatzeko, lan aurreatuta eukitzeko, eta gainera, esan desun bezala, atalak gehitzeko modua ere ematen digu. Esate baterako paperean, 2006an aterazan paperekoa, interneteko idazkerari buruzko ezer etzegoen. Eta 2013an digitala aurkeztu genunean, orduan atal hori gehitu genion, eta, oain ikusentzunezkoekin ari gara, guretzako arlo berria da, hor dena daukagu ikasteko eta lantzeko, baina egingo dugu lanik ez daka dudarik, eta, ikasketa prozesu politia izango da denentzako, uste dut. Eta, dena ondo badoa, eta ezeren okerrik ez dela, oain nekainan aurkesteko moduan izango gara. Eta, hortxe dago, webunean, jende guztiaren eskura, eta uste, harrera ona daukala, naiz eta pixka bat ez ezaguna den. Beno, eta esan dezakegu arrokeriari gabe, baino nahiko arro, estilo liburua erreferentziazkoa dela, euskaldun askorentzat, guztion eskura dagoen zerbitzu bat dela, etengabe eguneratzen dela, doan kontsulta daitekeela, eta hain zuzen, estilo liburua oso maitea duen erabiltzaile batek galdera interesgarri bat egin nahi izan dizu, Irene. Danele Sarriugarte idazle eta itzultzaileak hain zuzen. Kaixo, Irene, eta beste entzule guztiei ere bai. Lehenko eta behin estilo liburuak egiten duen lan handi hori eskertu nahi dut. Eta, niretzako oso lagungarria izan da askotan, eta Irenerekin beste ere asko ikasi dut, eta estilo liburuan eta euskara taldean dabiltzan beste kideekin ere bai.
Eta hori guztia esan da, nire galdera Irenerentzat hau da. Ea badagoen estilo liburuko atalik, zure ustez Irene oso praktikoa dana, oso erabilgarria, oso lagungarria, eta hala ere nolabait pixka bat oharkabean edo pasatzen dana. Ea baten bat bereziki deigarria irutzen zaizu, ba, begira ze gauza praktikoa dagoen eman jarrita, eta hala ere jendea jarretzen duak atxau egiten da ez da enteratzen guk hemen daukagula. ondo da txukun eta argi esplikatuta. Hori da nire galdera. Mila esker eta besarkada handi bat galtzen dut. Aupa Danele, besarkada bat. Ba, begira, nik uste dut atal bat aipatzekotan aipatuko dudala deontologia. Eta deontologiaren barruan badago azpi atal bat edo bereizkeriaren kontrako tratamendua eta horren barruan badago sexismoari dagokion bat. Uste dut euskeraz egintzan lehenengoa dala eta oker balimanago ba norbaitek idatzi diesa dala mesedes eta gustora hartuko dut informazioa eta bueno, uste ni bintzat ni neu pozik nago ala izan zalako eta garai hartan estilo liburuetan olako atalik egiteko ohiturik etzegoen. Eta orduan, bueno, ba, izan genuen usaimena, ba, hoxe, 2006 urtean hori gehitzekoa. Eta ez dakit ezaguna den edo ezten, baina oso baliagarria izan zaigu, eta uste praktikoa dela, eta ez dela paper errea guk praktikatu egiten dugu. Hori martxan jartzen dugu egunero. Eta gero, beste gauza bat ere aipatuko nuke ez da zehazki atal bat, baizik eta aipatuko nuke bilatzailea oso ondo pentsatua dakagula eta oso ondo funtzionatzen dula, alegia, zuk jakin gabe ere, zuk aurkitu nahi desun hori nun dagoen, itzen bat, gako itzen bat jartzen bali maizun, normalean aurkituko dezula. Nahi desun hori, bali madago, noski, ez bali madago, ez? Baina ez daukazu jakin beharrekan, hau, nik alako zalantza dakat, eta nun ote dago, hau, ortotipografia, jakitea ere, zer den ortotipografia, ez da makala, onomastika nun egongote da, ba, zuk jakin nahi bali emezu, ba, ez dakit, Costa de Marfil edo Côte d'Ivoire, euskeraz nola esaten dan, ba, jarri Costa de Marfil, eta gure tresna horrek, eramango zaitu, eta esango izu, boli Costa dela. Hoxe, nik uste bilatzailea ere oso ondo egina daula. Ba, intuitiboa dela, ez da, eta erabilterreza. Beno, ba, tal asko ditu, beraz, estilo liburuak, batzuk ikusi dugunez oharkabean pasatzen direnak, baita ere, eta beno, Irene, hori zabaltzeko kontu bat zabaldu zenuten Twitterren, 2013, okerrez banago, baino berriaren informazioa hainbat formatutan argitaratzen da, eta sare sozialetan ere bai. Facebooken, Instagramen, Telegramen, lehen idatziz aritzen ginen berrian, orain bideoan, audiobidez, dibertsifikazioa beraz, handia da. Bai, hori nabaritzen dugu eguneroko martxan, lehen testuak bakarrik, bueno, bakarrik, asko, baina tira, testuak ziren gure langaia, eta bain, ahozko testuak ere bai. Gidoiak, podcastetarako, edo bideoetarako, horiek ere, txukundu behar dira, zuzendu behar dira, baina bestera batera. Belarrirako baitira. Lantzen ari gara, alderdi berriak agertuala lantzen ditugu, eta oain hoxe egiten ari gara ikusentzunezkoekin. Eta zenbat personak osatzen duzu euskara taldea, Irene? Ba, oraintxe 7 lagun aritzen gara. Bai, hainbat lan daude horre egiteko, bueno, ezta? Claro, ez da bakarrik testu guztiak zuzentzea, eta volumena handia da, irakurleak hartzen duen baino gehiago. Igual, bizkaikoak ez du ikusten, ez ditu ikusten, bizkaikoak ez diren hitzak esate baterako. Ez du ikusten Gipuzkoakoa, eta guk denak ikusten ditugu. Gehigarri guztik, administrazioko argumentarioak, eta ez dakiz zer. Bueno, iragarkiak, itzuli ere egiten dugu desente, gero eta gehiago. Lan, ba, nahiko lan dakagu, etxera nahiko nekatuta joten gea bai. Gai aldatuko dugu orain, hainbat datu entzungo ditugu.
Udalerri euskaldunetako 16 urtetik gorako biztanleen 176a euskaldunak dira. Herritarren 108 euskaldun hartzaileak dira eta 115 erdaldunak. 176ko portzentajea 1980-ko hamarraldikoen parekoa da, naiz eta azken urteetan gora egin duen. Udalerri euskaldunetan 1981an lehen hizkuntza euskara zutenen 164a zen. Orain 163a. Orruemak emandako datu batzuk, jarraian entzun ikusentzunezkoei lotutako beste hainbat zenbaki esanguratsu. Uemako herrietako ikasleen 163k gaztelaniaz ikusi dute azkenengoz telesail bat. Gutxi xamar dira EITB-ren nahieran zerbitzuan aurki daitezkeen euskarazko fikziozko lanak. Zine atalean klik eginez gero, Kutxia Zubidea Isabel eta Akelarre, azken hori erdia da euskaraz, gaztelaniara bikoiztutako film askoren artean daude galduta. Film laburretan 30 inguru dira euskaraz, eta telesailen atalean 23 badira, baina berriak ez asko. Kantitatez eta kalitatez eskaintza oparoagoa da egun filmin plataformak eskaintzen duena. 86 film euskarazko audioarekin daude, eta beste 31 euskarazko azpidatziekin. Datu asko entzun ditugu, zuk zein irakurketa egiten duzu, Irene? Nola ikusten duzu euskararen osasuna? Pesimista izatea oso antipatikoa da, eta ni optimista naiz. Ez dakit arrazoirik badudan optimista izateko, baina alata guztiz ere, izateko autua egin dut. Baina optimista ez itxua. Alegia, urtetan eta urtetan atxu dugu euskaldunak ez dakitzen bat, gero eta gehiago, eta geho kalean hori etzan ikusten. Zorionez, ispilukeria edo itxurakeri hori edo ilusio hori ja bukatu da. Ikusten dugu oso merke saltzen dala euskaldun izena, esan nahi dut. Nik ingelesez pixkaba balimakiten naiz ingelesa. Eta ingeles duna ere apenas, esango nuke. Altxatzen den momentutik, gabean oheratzen den arte, egiten duen guztia. Euskaraz egiten dutenak zenbat dira. Euskal Herrian baldago norbait. Telebista euskaraz ikusten duena, zinema euskaraz ikusten duena, komikiak euskaraz irakurtzen dituna, euskaldun intermitentea gara, danok uste dut. Naiz eta, burdinazko borondatea eduki, euskaraz bizi nahi dut, eta 8 miseta, eta berdin dio, zinezkoa da. Orduan, jakina, euskara balima da, zuretzako irakaskuntzako hizkuntza bakarrik, hori bakarrik. Oso zaila da persona horrek, gero euskal komunikabideak eta euskal kultura beriak sentitzea, eta beti egia erakargarriak izan behar dugula, eta kalidade ona eta eman behar dugula, bai noski, profesionala garelako, eta euskal kulturan oso gauza zoragarria daudelako, baietz. Hoi bakigu, baina nola erakarri jendea? Ni kalderretatik ez dut ikusten panorama oso ondo. Euskaldun osoak sortzeko testu ingururik ez balimak, euskal kulturak ez balimadazka baldintza materialak hori emateko euskaldun jendeari, kultura erakargarria eta modu naturalean, gaztelaniaz hemen egualdan gaztelaniaz jende guztiak ikasten duen bezala modu naturalean, esfortzurikin gabe euskeraz ez da hori gertatzen. Orduan behar dezu autopolitiko bat, eta ez gaude justu oaintxe autopolitiko militante kontzienteak egiteko euskeraren alde dirudienez. Orduan optimista naiz, uste dudalako ziklo politikoak edo kulturalak edo hasi eta bukatu egiten direla, baina zuek euskara zuzentzaileek ere izango dituzue tarteka zalantzak, kontraesanak, irizpideen inguruan eta bar. Eta hain zuzen ere, euskalkien eta leksiko aberastasunari lotutako galdera bat egin dizu Lander Arretxea gidoilari eta Berriako telebista kritikariak.
Kaixo Irene, kaixo denoi, aspaliko, bueno, asteko aprotxetu nahi nuke eskerrak emateko, estilo liburuarekin eta zuzentzaile lan taldean oro harraiten duzuen lan guztiagatik. Zerin naiz behar baino akats eta ohitura txar gehiago barneratu daitu nahi itako bat, eta bueno, gehiago egiten ez baditugu edo batzuk egiteari utzi badiogu, batzuek egiten duzuen lanari esker da, eta aitortza merezi du horrek. Hori izan da, hauxe da nire galdera. Zein da zure iritzia gai honen bueltan? Beste euskalki batzuetako lexikoa erabili behar genuke gure testuak aberasteko, sinonimo albezen beste baliatzeko eta bar, edo lehenetxiko zenuke norbere euskalkian baldin eta euskalkiri baldin badu erabiltzen den lexikoa eta hitzak baliatzea testua osatzeko. Pentsatzen dut hitz batzuek egin dutela denborarekin bidea, eremu geografiko jakin batekoak izatetik, ba, nolabait ohiko euskara estandarrean erabiltzera, eta jakin egin nuke. Ea, zuretzat ona litzaken ahalik eta hitz gehienek egitea bide hori, edo komeni den ere, ba, estilo ezaugarri bezala edo, nork bere tokikotasun hori edo azpimarratu izatea batuan. Hori xe, ba. Ea zein den erantzuna. Besarka bat. Aupa, Lander, besarkada bat. Ba, oharkabean ere nazten ditugu, hitzak, hori etengabe egiten dugu. Urtiak dira, hortan gabiltzala. Adibide bat jarriko izut, gogoan dut, zara izatearen abantailak, ba, gogoan dut, noiz jarri genuen egunkarian adostu aditza lehen aldiz titulu batean. Eta duda haundikin jarri genuen, pentsatuta ulertuko otezan, edo etzan, edo ados, bai, bueno, ja ordurako ja zabaltzen hasi jasan, ze gogorazi nahi dut, ados eta adostu, hoiek iparraldeko hitzak ziren, eta egualdean ez ziren, esaten. Oain zenek ez luke esango ados eta adostu, berdin dio nongoa den. Ezarri, ez da, oen dela urte batzuk hizkera guztietan erabiltzen zen hitza. Gaur egun edo zeinek. Normala da. Normalizazioak eta estandarizazioak hori ekartzen du. Hizkerak nahastea eta hori ona da. Eta euskaldunok elkarren gana zera, hurbiltzen gaitu. Kontua da nola nahasi. Gauza, normalizazio eta estandarizazio prozesuak ere bere ritmoa du. Eta horrek esan nahi du, ba, bilar bertan, titulo batean, berrian jarriko bagenu, esaldi berean, berba eta oro, berba oro ez dakizer, ba, nere ustez hori desegokia izango litzateke. Zergatik, berba, hizkera bateko hitza dalako oso markatua, eta oro ere, bai, oraindik ez gaude, bi hitz horiek esaldi berean esateko moduan, natural. Ez badugu, efektu bat berezia egin nahi balin badugu, igual, bai, baina, hola, normal, modu neutroan, nazteko moduan ez gaude oraindik. Hemendikan 15 urtera behar bada, bai, ez dakit. Nola nazi, ba, buru pixka batekin eta euskal jendearen erritmo berean. Horregatik guretzako gaur egun bizkaitar batek normal idatzi dezake bere liburu batean edo artikulu batean ezarri edo adostu eta ez du efektu arrarorik egiten, baina berriz esango dut, anitz jartzen bali madu, ba, arraro geratzen da. Nazketa hori, pixka bat, ez dakit, frijoles de Tolosa esatia bezala, ez? Pues ez Tolosakoak babarruna dira eta espainoles alubias. Zera, orduan, bueno, nazketa arraro horiek, bai, nien hago kontra, baina jakin berdan noiz eta nola. Eta ez dia bakarrik hitzak, zera, naztu daitezkenak, eta joskerak, ni netzako, desde luego, parraldeko izkeren joskera asko neuretzako nahi ditut. Uste dut, euskera guztietako hitzak eta joskerak behar ditula euskera batuak. Nik ez dakat ezer oparitzeko. Euskeraz ez dago ezer sobran. Hori bai, nazten balimageak kontuz. Batzutan exotismora jotzen dugu, eta orduan, ikasi dut ez dakiz egitz, ze polita. Eta gaur,
gaur erabiliko dut, baina igual ez dakizu ze esan nahi duen zehazki, edo igual aditza ez dakizu zein dan laguntzailea, igual begitan dudut, eta ez, hori erabiltzen dutena esaten dute begitan du jata, edo jat, eta orduan ba, hankasartzen ari zara erregimenean, ez? Bestenak hartzea ondo, baina kontuz nola egiten dan, eta egitekotan ondo. Oiana Arana bertsolari eta idazlearen galdera hori iritsi zaigu Irene. Kaixo, zer moduz? Tira, honako hau, galdetu nahiko nizukenik. Batez ere, niri ere zalantzan diak sortzen dizkidarako eta zuk nola bizi duzun edo zuk zeiritzi duzun jakineko nukelako. Adibidez, nik jendaurrean hitz egin behar dudanean edo jendaurrean nabilenean oroar euskara batua erabiltzen dut, saiatzen naiz alik eta zuzenen hitz egiten, are ba, nire euskalkiari uko egiten diot, ez, eta bueno, pixkat horren barruan kokatzen dut nire irudi publikoa edo, baina bueno, ikusi dugu ez, adibidez, euskal kulturgintzan, bueno, beste mota bateko apustuak ere egin direla, ez, ba, kastun euskararen aldekoak, euskainolaren aldekoak, eta iruditzen zaita kaso estrategikoagoa izan daitekeela batzuetan horrelako esparruetara iritsi alizateko ba horrela erabiltzea hizkuntza, ez, eta hizkuntzaren plastikotasune horrekin jokatu alizatea, baina araberean niri ere kontraesanak sortzen dizkitez, euskara dagoen egoeran egonda eta bar, ba, nola esan, zuzentasun hori eta dagokion maila hori ez zabaltzeak. Ez dakit zuk horren aurrean zerronka ikusten dituzun zabalik, nola egingo zenioken aurre horri, ze erantzun emango zenioken nire kontraesan horri. Eskerrik asko, besarkada. Besarkada bat, Oiana. Ez dut uste hainbesterako danik kontraesana, uste dut iztun guztio daukagula edo bintzat hizkuntzarekin lan egiten dugun guztiok. Zer nik uste kontu hauetaz hitz egiteko lehenengo gauza in behar dela. Bereixi, kaleko jende normalak, ba, hizkuntza tresnaz daukana, bizitzeko gai, baina bestela ez, esan nahi dut ez da kasetaria, ez da izdarlea, ez da bersolaria, ez da nolabait komunikazio munduarekin zerikusirik ez dauka, hoiek ba, euskaldun guztiak ondo egiten dute, edo gaizkiago, baina nahi etzaiti egokia iruditzen, edo etzait asko gustatzen, ba, jendiari ba, ez dakit, hau ondo, hau bestia, hau ez dakit zer, hola ibiltzia, nik ez dut egiten, ez dakato jurarik, eta etzai gustatzen. Egiten danean, ez balima dago konfiantza handia eta maitasun handiz ez balima da esaten, ni hor ez nahi sartzen. Ordun, niretzako importanteena da. Profesionalen edo, ez dakit, nolabait, hizkuntzarekin lan edo artea edo nahi desuna egiten dugunok, ez da? Hor zentratuta kontua zein da, ba, euskara molde guztiak behar direla. Eta hori esan tendetenean, esan nahi dut, euskara jasoa, euskara kalekoa, euskara gazte argota, ba, zar argota ere igual beharko da, ni zer dakit, tribu urbano bakoitzak bere euskalki propia balu ba, beida ze ondo, adieraz kartosena hori da, hizkuntza guztietan dago, oain, profesionalok, zer egin dezakegu euskainolarekin? Ba, bueno, ez dakit, azteko, esate baterako berriaren ikuspuntutik, euskainola da baztertzailea neurri batean, iparraldeko irakurleak aparte usten ditu, eskatzen die alegin bat egiteko. Beraiek igual prest daude egiteko, baina ez zaie galdetu, uste dut. Nik galdetuko nuke, euskainola adierazkorragoa da, ba, ez dakit, ni zer dakit, zestoako amona xar baten hizkera bizia baino, ba, igual ez, kontua da, behar degula gazte argota esate baterako, eta ez daukagula. Orduan zein godu, utziko diegu espainolei esan diezaguten,
gure argotan olako izan behar dun, edo guk landuko dugun. Batuari askotan leporatzen zaio ez dala adieraskorra. Ea, anariren hitzak ez dira adieraskorrak? Batuan egiten du, eh? Batuaren problema da, jende askok pentsatzen dula oker batzuk eta espainolkari batzuk batua direla. Eta aurriritzi pila badagola batuaren inguruan. Hoixe gertatzen da. Adierazkortasuna, bai noski. Erregistroak, bai. Dena behar dugu, euskeraz. Premia handiz, argotak eta gazte izkerak eta olako gauzak. Eta artifizialak sentituko ez dituzuen ereduak, zuek, gazteak. Hori euskaltzaindiak ez du asmatuko eta berriak ere ez. Azken galdera bat egingo dizut, askotan aipatzen da, bizitzako esparru guztiak zipristindu behar dituela euskarak, aktibazioa ere asko aipatzen da, baina bueno, zer zuzi irakurketa egiten duzu horren inguruan edo zein da zure iritzia? Ba, egia esateko soziolinguistika oso esparru zaila da, ni gehiago aritzen naiz korpusean eta uste bere zailtasun guztiekin erresagoa dela. Iruditzen zait, baliabidea behar ditugula, politikariak interpelatu behar ditugula, baina politikaria bakarrik ez. Uste dut geure buruari, nor bere buruari ere bidatu behar diola, eta pentsatu, bueno, nik kulturalki euskalduna izan nahi dut, benetan, osea, euskal prensa irakurri nahi dut, eta euskal literatura irakurri nahi dut, euskal musika itxu nahi dut, uko egin gabe eseri, euskaldunok bestea bezala bi belarri dazkagu, osea, euskarazko musika itu dezakegu, baina ingelesezkoa, espainolezkoa eta suajilizkoa ere bai. Orduan, bueno, hori da kontua, arazoa da, iruditzen zait, oain jende askok esango lukela, behi da, niretzako euskara eta euskal kultura da gauza bat, inposatu diatena eskolan. Eta pena da, euskaldunok, bueno, euskal kultura pixka bat ezagutzen dugunok, bakigu gauza zoragarria da dela gaur egun, oaintxe bertan, musika talde berriak, idazle berriak ateatzen direla etengabe, eta oso gauza interesgarria da, daudela, baina hor beste maila bateko erabakia behar dira, eta hor borondate politikoa behar da. Eta, bueno, gero norbera jar dezala berea. Aktualitatearen ertzak aztertzen jarraitzeko euskaratik eta euskaraz, egin berria laguna. Irene, mila esker, gurekin izateagatik eta hausnarketa interesgarri hauek ekartzeagatik. Eskerrik asko baita ere euskara taldeko kide guztiei egiten duzuen lanagatik. Segi horretan eta laster arte.